da. Otsaiak 8 ditu gaur, ortzegun izena da, eta inauteriak ateiok Euskal Herriko txoko guztietan, baina honez gain honako albiste hauek utzi dizkigu egunak. Nafarroako kutxaren ikerketa batzordean agerraldiak eginen dituzte apirilaren 13-tik ekainaren 8-ra. Goñi, Yolanda Barzina eta Miguel Sanz izanen dira azalpenak ematen. Sindikatuen gehiengoak martxoaren 8ko greba feministarekin bat egin du. Lab, Ela, Esteila, SSK eta 3 sindikatuetako ordezkariek 4 orduko lanuzteak egiteko deia luzatu dute. Nafarroako gobernuak frankismoko ikur bat kendu du Nafarroako Administrazio Publikoaren Institutuko begirate batetik. Gaztelu baten dorre baten aztarnak azaldu dire Iruñan, zehazki Gaztelu plazan Eslaba kasinoaren parean lanean ari zirela. Ikerketa egin bitartean udalak eten egin ditu lanak. Nafarroako gobernuak adinekoentzako eguneko zentrotarako plazak bikoiztu ditu eta zerbitzua herri gehiagotara zabaltzeko asmoa iragarri du. Guztira 800.000 euro baliatuko ditu gobernuak 2018an 19 publizitate kanpaina egiteko. Marabillaz gaztetxeak jantokia zabalduko du ostiralean. Gaueko 9etan izango da inaugurazioa afari batekin. Sarrerak herriko tabernan eta gaztetxean bertan daude salgai. Gaur ortzegun gizena ofizialki emanen zaio hasiera inauteriei. Gaurko albisteekin hasteko Nafarroako kutxaren ikerketa batzordean agerraldiak eginen dituzte apirilaren 13tik ekainaren 8-ra. Enrique Goñi, Yolanda Barzina eta Miguel Sanzek azalpenak emango dituzte. Nafarroako kutxako ikerketa batzorde azken txanpa erabakigarrian sartuko da. Uste baino gehiago iraun duen batzordeak agerraldiak izango ditu ostiralero apirilaren 13tik ekainaren 8-ra bitartean eta Nafarroako kutxarekin zerikusia izan zuten 19 pertsona igaroko dira bertatik. Izenen artean 3 nabarmentzen dira eta gainera azken saioetarako gorde dituzte parlamentuko taldeek euren agerraldiak. Yolanda Barzina eta Miguel Sanz lehendakari ohiak eta Enrique Goñi aurrezki kutxako zuzendari ohia eta Banka Zibikako presidentea. Hain zuzen, alderdiek hasieran ez zuten Goñiren izena proposatu, baina hark eskaini du bere burua azalpenak emateko. UPNek bere egin du eskaera hori. Martxoaren 26an, 6 urte beteko dira CaixaBankek Banka Zibika eta harekin Nafarroako kutxa beretu zuela. Aurrezki kutxaren galera karrabotx handia eragin zuen gizartean, baina ez UPNek ez PSNek ez zuten inongo azalpenik eman nahi izan. Iragan legealdian hainbat saiakera egin ziren ikerketa batzorde irekitzeko, baina bi alderdiek blokeatu egin zituzten. Hauteskundeak ate joka zirela, PSNek ahalbidetu zuen batzorde osatzen, baina ordurako berandu zen ezer taxuzko antolatzeko. Legealdi honetan 2016an berriro osatu zen batzordea eta 2 urteren ostean azkenik agerraldiak egingo dituzte. Atzo bildu zen ikerketa batzordea, aurretik alderdiek egindako eskaerak aintzat hartuz, Unai Uhalde batzordeko presidenteak egutegi bat proposatu zuen eta hau batez onartu zen. Goñinena izan ezik. Gainerako 19 lagunen agerraldiak geroa bai EH Bilduk, Ahal Duguk, PSNek eta Ezkerrak eskatu dituzte. Bilera amaituta egutegiaren ondik norakoak aurkeztu zituen Uhaldek gogorarazi zuenez, aurrezki kutxarekin gertatutakoa ikertzea eta erantzunkizun politikoak argitzea da helburu nagusia. Ondo bidean, behin agerraldiak amaituta ekainaren 30erako hitzartuko dituzte ondorioak taldeek. Hala ere, edukien arabera agerraldi gehiago eskatu daitezkela zehaztu du Uhaldek. Batzordetik igaroko diren 19 pertsonen artean gehienak Nafarroako kutxako buruzagiak dira. Apirilaren 13an hasiko da lanean batzordea eta Enrique Goñiren kudeaketarekin oso kritiko izan ziren aurreko zuzendariek hartuko dute hitza, Lorenzo Riezu eta Manuel López Merino. Beste izen aipagarri asko daude. Adibidez, Jose Antonio Asiain, Gabriel Urralbururen gobernuan lehendakari orde izandakoa eta urtetan pisu handia izan zuen aurrezki kutxaren administrazio kontseiluan. Itzal handiko beste pertsonetako bat, Jose Antonio Sarria, Nafarroako enpresaburuen konfederazioko presidentea da. Aurrezki kutxako zuzendaritza taldego arduradunen artean, Enrique Goñiz gain, Juan Oderiz Kaneko lehendakari orde ohia nabarmendu behar da. Uhalderen arabera ikerketa batzordeak
deitutako 19 lagunak bertaratzera behartuta daude, baina ez daude derrigortuta deklaratzera. Oraindik ere, Enrique Goñiren eta Miguel Sanzen aurkako auzia irekita dago Espainiako Auzitegi Nazionalean. Goñik gainera, Espainiako Kongresuan agerraldia egingo du datorren otsailaren 27an. Krisi ekonomikoaren zergateak ikertzen ari den batzordeak deitu du beste bi aurrezki kutxetako zuzendari hoiekin batera. Sindikatuen gehiengoak martxoaren 8ko greba feministarekin bat egin dute. ELA, LAB, STEILAS, ESK eta 3 sindikatuetako ordezkariek 4 orduko lanuzteak egiteko deia luzatu dute. Euskal Herriko mugimendu feministak martxoaren 8an deitu duen greba feministarekin bat egin du sindikatuen gehiengoak. ELA, LAB, STEILAS, ESK eta 3 sindikatuek 4 orduko lanuzteak erregistratu dituzte Nafarroako lan departamentuaren bulegoan. Hain zuzen ere, gehiengo sindikalak bat egin du Euskal Herriko mugimendu feministak egin duen deialdiarekin. Martxoaren 8an 4 orduko lanuzteak egiteko deia luzatu dute. Goizez zen arratsaldez. 11etatik 3tara eta 6etatik 10etara. Herrialdeko hiriburuetan mobilizazioak eginen dituzte egun horretan, 12etan eta 8etan hain justu. Mugimendu feministak deitutako greba enpresa mundutik harago joango da. Horrela bada, zaintza alorrean ikastetxeetan eta kontsumo esparruan ere egingo dituzten lanuzteak. Emakumeek planto egitea nahi du mugimendu feministak. Foru gobernua frankismoaren ikur bat kendu du Nafarroako Administrazio Publikoaren Institutuko begirate batetik. Nafarroako gobernuak San Fernandoren ohore gurutzea zuen irudi bat kendu du Nafarroako Administrazio Publikoaren Institutuko begirate batetik. Modu horretan ikurren eta frankismoko biktimen erreparazio legea bete du Uxue Barkosek zuzentzen duen gobernuak. 1936ko kolpe militarra babesagatik Franco diktadoreak San Fernandoren ohore gurutze eman zion Nafarroari eta orduko agintariek Nafarroako armariari gehitu zioten ikur frankista hori. Irudi zarra kendu eta Bianako printze erakundearen esku utzi du foru gobernuak. Horren lekuan Alberto Txueka herritarrak egindako lana jarri dute. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko ortzegun honek. Gaztelu baten, dorre baten aztarnak aurkitu dituzte Iruñan, zehazki Gaztelu plazan Eslava kasinoaren parean egiten ari ziren lanetan. Ikerketa egin bitartean lanak eten ditu Iruñako udalak. Gazteluko plazan Eslava kasinoaren parean egiten ari diren lanek agerian utzi dituzte aztarnak, ikerketa egin bitartean udalak eten egin ditu lan horiek. Gaztelu itxurako eraikin bat ageri da, baina langileak lanak eteteko erabakia hartu du, Iruñako udalak eta aztarnak ikertuko dituela adierazi du. Joseba Siron alkateak bere hipotesia ere plazaratu du sare sozialetan. 1815 inguruan Fernando Katolikoak eraikitako Santiagoko gazteluaren dorre bat izan daiteke lanetan topatutakoa bere ustez. Twitterrean zehaztu duenez, Erdi Arotik berpizkunderako trantsizio faseko gazteluetariko bat izan zen. Nafarroako gobernuak adinekoentzako eguneko zentroetarako plaza bikoiztu ditu eta zerbitzua herri gehiagotara zabaltzeko asmoa iragarri du. Adinekoentzako eguneko zentroetako itundutako plaza kopurua bikoiztu eginen duela iragarri du gizarte gaietako presidente ordeak, hau da Miguel Laparrak, eta plaza kopuru bikoitza izateaz gainera Nafarroako herri gehiagotara zabalduko ditu eta prezioa 122 merketuko die erabiltzaile horiei. Erabiltzaileek edo euren familiak aukera izanen dute gainera zentroa aukeratzeko. Guztira 262 plaza izanen dira itundu eta publikoen artean. 120 izanen dira gehienez publikoak izanen direnak eta gainerakoek ituna izanen dute gobernuarekin. 4 urterako akordioa dela esan du Laparra presidente ordeak eta 7 milioi euroko inbertsio izanen du. Gobernuak plaza publiko bakoitzeko 1.234 euro bideratuko ditu. Guztira 800.000 euro baliatuko ditu Nafarroako gobernuak 2018an 19 publizitate kanpaina egiteko. Nafarroako gobernuak 2018erako publizitate instituzionalaren plana onartu du foru exekutibo osatzen duten 9 departamentuen eskuduntzako gaiei buruzko informazioa eta kontzientziazioa herritarren artean zabaltzeko 19 kanpainaren datak finkatzen dituena.
Ondoko bigarren urtez, gobernua publizitateko inbertsioaren aurreikuspen hau ezagutzera ematea erabaki du. Hartara, 2018an 800.000 euro bideratuko dira publizitate instituzionalaren plan hau finantzatzera. Herritarrekiko eta erakundekiko harremanetarako departamentuak gobernu ekintza osorako eta zeharkako izaeraz kudeatzen duen publizitate instituzionala deritzon aurrekontu sailari atxikita. Exekutiboko departamentuek eta organismoek kanpaina hauek indartu edo bestelako publizitate ekintzak bultzatu ahal izanen dituzte beraien aurrekontu sailetik ordainduta. 19 kanpaina nagusi horietan departamentu bakoitzak sustatutako 2 kanpaina daude eta 2018ko Nafarroaren eguneko ekitaldi egitarauan herritarren parte hartzea sustatzeko izaera instituzionaleko kanpaina gehigarri bat. Kanpaina bakoitzak 40.000 euroko aurrekontua izanen du, salbu eta 2017ko errenta kanpainaren aurkezpenean herritarrak informatu eta kontzientziatzeko egingo den publizitate inbertsioak 80.000 euroko aurrekontua aurreikusi batzaio. Edota bukatu berri den, eskolarako aurre matrikulazio aldiarekin batera antolatu den eskola publikoa sustatzeko kanpainak 50.000 euroko gastua ekarri baitu. Gaiei dagokionez eskaintza ezin zabalagoa izanen da, besteak beste iruzur fiskalaren aurkako borroka, Nafarroako nekazaritza elikagaintzako produktuen kontsumoa edota eskola erasoaren aurkako sentsibilizazioa. Denboraren araberako antolaketari dagokionez hileko 3 kanpaina eginen dira, martxoan, maiatzan, urrian eta azaroan, 2 apirilean, ekainean eta iraian eta urtarrilean beste bat egin zen. Nafarroako gobernuak ez du aurreikusi, otsailean, uztailean eta abuztuan publizitate instituzionaleko ekintzarik egiterik. Onartutako planak bere hartan jaso du Nafarroako gobernuak publizitateari buruzko kontuak gobernu irekiaren atarian eta 6 hilero emateko hartu duen konpromisoa eta audientzia kuota baizik ez du irizpidetzat hartu publizitateko inbertsioa komunikabideen artean banatzerakoan. Beti ere, FIES SL enpresak landutako Nafarroako komunikabideen audientzien azterketaren arabera, horixe baita foru komunitatean laginketa mailarik handiena duena. Gaurko gobernu saioan onartu dela 2018rako instituzio publizitate plana. Bigarren urtez jarraian gobernuak era publikoan adierazten du era honetan gobernuak publizitatean egingo duen inbertsioa. 800.000 euroko diru partida bideratuko du erakunde publizitatera eta herritarrekiko eta erakundekiko harremanetarako departamentuak kudeatuko du. Hainbat departamenturen 19 kanpaina egiteko erabiliko da diru partida hori eta 40.000 euroko aurrekontua izango dute. 2 salbuespenekin 2017ko errenta aitorpena iragartzeko kanpaina, hortara 80.000 euro bideratuko baitira, eta gaur bertan amaitzen den aurre matrikulazio kanpainarekin bat eginez gauzatu den eskola publikoaren aldeko kanpaina, horretan 50.000 euro gastatu baitira. Maravillas gaztetxeak jantokia zabalduko du bihar ostirala. Gaueko 9etan inaugurazioa egingo dute eta sarrerak herriko tabernan eta gaztetxean bertan eros daitezke. Alde Zaharreko Nabarreria plazako Maravillas gaztetxeak jantokia izanen du. Ostiralean inauguratuko dute afari batekin gaueko 9etan. Sarrerak salgai jarri dituzte jada gaztetxean eta herriko tabernan. Herri mugimenduari eta usuari afari eta bazkari autogestionatuak eskaintzeko espazio izanen da eta lapiko txiki izena jarri diote. Eta hasieran aipatu bezala gaur ortzegun gizena dugu eta Euskal Herriko herri eta xoko unitzetan inauteriak ospatuko dituzte gaurtik hasita. Kaleetan ikusiko diren mozorro bete festa ospatuko dira gaurtik hasita Euskal Herri osoan. Inauteri tradizionalak zen garaikideak guztietan kolorea, musika eta batez ere irudimena izango dira nagusi. Herri batzuetan asteburuan ospatuko dute eta besteetan astelen eta asteartean. Hego Euskal Herrian Frankoren diktadura zehar jai hauek debekatu eta asko galtzorian egon ziren. Nafarroan bereziki atxiki da antzinako inauteri tradizionala, maiz inauterietako denbora arruntatik kanpo. Ituren eta Zubietako inauteriak dira adibide garbiena, baita Lantzeko inauteri eta Unanuko inauteriak ere, tradizioari eusten diotenak. Berako inauterietan berriz tradiziozko inauteriari elementu berriak erantsi dizkiote, hala nola inude eta hartzaien desfile eta dantza. Iruñako Alde Zaharrean ere ostiralean emango zaio hasiera inauteriei Maritrapuren pregoiarekin.
Goazen orain eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Zeroa oso lainotsu egongo da. Arratsaldean lainoak gutxitu egingo dira eta gauean zerua laino gutxirekin edo partez lainotua geratuko da. Elur txiki ertaina egingo du. Sarriago mendebaldean arratsalde gauean atertu egingo du. Ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da. Arratsalde gauean aldakor eta ahul geratuko da. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez, izotz txiki egingo du zenbait tokitan handia. Goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira. Zerua tarteka lainotsu egongo da, erdi mailako hodeiekin eta goi hodeiekin eta hodeiak ugaritu egingo dira goizean goiz. Zerua oso lainotsu edo estalita geratu arte. Prezipitazio txiki egingo du batez ere Araban. Elurkota 400-500 metrora egongo da. Eguerdian 800-1000 metrora igoko da eta arratsalde gauean 200-400 metrora jaitsiko da. Mendebal-hego mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da. Goizean, iparraldera aldatu eta indartu egingo da. Bolada gogorrekin eta oso gogorrekin. Temperatura minimoak gutxi jaitsiko dira eta maksimoak gutxi igoko dira. Izotz txiki handia egingo du. Otsaiak 8 ortzeguna, goazen egunak utzi dizkigun albisteen errepasoa egitera titularrekin. Nafarroako kutxaren ikerketa batzordean agerraldiak eginen dituzte apirilaren 13-tik ekainaren 8-ra. Goñi, Yolanda Barzina eta Miguel Sanz izanen dira azalpenak ematen. Sindikatuen gehiengoak martxoaren 8ko greba feministarekin bat egin du. Lab, Ela, Esteila, SK eta 3 sindikatuetako ordezkariek 4 orduko lanuzteak egiteko deia luzatu dute. Nafarroako gobernuak frankismoko ikur bat kendu du Nafarroako Administrazio Publikoaren Institutuko beirate batetik. Gaztelu baten dorre baten aztarnak azaldu dire Iruñan, zehazki Gaztelu plazan Eslaba kasinoaren parean lanean ari zirela. Ikerketa egin bitartean udalak eten egin ditu lanak. Nafarroako gobernuak adinekoentzako eguneko zentrotarako plazak bikoiztu ditu eta zerbitzua herri gehiagotara zabaltzeko asmoa iragarri du. Guztira 800.000 euro baliatuko ditu gobernuak 2018an 19 publizitate kanpaina egiteko. Marabillaz gaztetxeak jantokia zabalduko du ostiralean. Gaueko 9etan izango da inaugurazioa afari batekin. Sarrerak herriko tabernan eta gaztetxean bertan daude salgai. Gaur ortzegun gizena ofizialki emanen zaio hasiera inauteriei. Eta hausia izan da dena gaurkoz, bertzerik ez, mi esker zuen arretagatik eta arratsalde ona izan. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurunez zoragarrian eta lasaian. Hondarribit eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong.
Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun Baztango bihotzean Baztan kanpina.